Jone, Unai Algortan gaude, eta leku hau berezia da zuentzako, ez? Bai, Portuzarrean, egia esan, nik behintzat infantzia hemen pasa dut gainera, eta horregatik berezia eta bereziki berezia, eta hementxe bertan egiten dugu balkoitik balkoirako urteroko saioa, eta bueno, gau magiko horietako bat, hementxe zuzuen lekutik balkoi bat, horre beste balkoi bat daukagu, eta egia esan saio berezia, libreko saio bat eta gauak ematen duen uda hasierak eta horrek ematen duen graziarekin eta pixkat magia horrekin. Jende asko gerturatzen da, igual beste saio batzutara gerturatzen ez dena, edo bertan zehozera hartzen dagoenak bapatean, ze hemen bada turismo asko heltzen den leku bat, Algortako beste leku batzuk ez bezala, ona esango nuke baietz, eta bueno, batzuk harrapatzen ditu sorpresan eta behintzat jakin dezaten zer den bertsolaritza ere ondo da. Aurten saio hau ezin izan duzu ospatu, baina 40 urte bete dituzu eta bazten duten nahikoa motibo ospakizun on bat egiteko. Nola ospatu dituzu 40 urteak? Zentratu gara, urte hurrena nahiz eta berezia izan behar zen, nola aukerak gutxiago ziren, zentratu gara saioak egiten eta enfokea beste leku batean jartzen, ez hainbeste ospakizunean. Baina, geratzen dira bintzate gogoak eta 50. edo mende erdirako gauza handiagoak egiteko gogoak. 40. urte hurrena ere, urtea bezala berezia. Albe zela. Jack. Zuek tiro pitzoi bateko bi zotz zarete. Herri osoa ikusi duzue jaietan zuei tiro jo nahian. Momentuz, ez zarete erori. Sarri hainbeste bero, sarri hainbeste hotz, nazkatu naiz alako, bizi triste presoz, laguntza eskatzen dut, ta sarri esaten sos, bizitza hau faena, bat da mekauen zotz. Bizitza hau faena, bat da mekauen zotz. Jaietako postua, ez dugu arrotza, baina nik aitortzeko, behintzat ez dut lotxa. Tiro jotzerakoan jartzen zait bihotza, eskerrak ni naizela Matrixeko zotza. Eskerrak ni naizela Matrixeko zotza. Jendeak herri hontan, hainbeste malizi, hainbeste estuasun, hainbeste asfixi, naiz hortarako ikasi egin behar lehenbizi, tortilla pintxo baten nahiko nuke bizi, tortilla pintxo baten nahiko nuke bizi. Tortillan bizitzeko haze interesa, nik nahiago dut txosnan hartzea babesa. Orain bizirik gaude eta ez da sorpresa, etaren garaietan etzen hain erreza, etaren garaietan etzen hain erreza. Horrek zazpi kubata dauzka barrenean, baina kargatu egin du azkenean, ta gertura bota du zazpigarrenean, ea ez nauen jotzen zotzigarrenean, ea ez nauen jotzen
8. Zer helburu izan ditu Albek azken urteotan? Bueno, nik imaginatzen dut hasiera batean izango zela, hutsetik, ez dakit, hemen zenbaterainoko bertso zaletasuna egongo zen, hori apur bat bultzatzea. Eta gaur egun bultzatzen jarraitzea, zabaltzen jarraitzea, behar bada esparru berritara iristea, orain badago jende bertso zale masa handi bat gure inguruan, baina jende berriaren gana iristea. Eta gero gaztetxoei eta helduei leku bat ematea bertsotan ikasi eta bertsotan egiteko. Kanpotik eta barrutik ez dut erantzuna oso ona dela, ze barrutik badaukagu talde nukleo eta oso handi bat, eta kanpotik ere jende askok dauka olako Alberekin ikusten da erantzuna oso ona. Eta orain pandemia garai honetan nola dena egin behar den aforoarekin eta zerarekin, arazo bat bihurtu da bertso eskolan, batzuetan igual ezin duzulako bertso eskolara joan, ze aurretik egiten dugu zerrenda bat apuntatu. Ez zarete sartzen. Eta ez gara sartzen. Eta hori beste kasu baten igual ez dakit, baina kasu honetan oso berri ona da, ze horrek erakusten du zenbat bertso zaletu eta zenbat bertsolari gauden. 40 urte asko dira, pila bat dira. Eta ze ibilbide izan du, pentsatzen dut, garai batzuetan igual masa hori zakit indartsuago, beste batzuetan beste helburu batzuekin. Nik segurazki bertso eskolaren bizitza horren erdia, baino zer gutxiago ezagutu dudala, eta honaik oraindik gutxiago. Oraindik badago jendea sorrera, edo iaia sorreratik eskolan zebilena, eta beraiei entzun da, begia da hasieran segurazki askoz jende gutxiago mugituko zutela, gehiago egongo zirela segurazki euskal gintzaren gandik hurbilago, oso lotuta zegoen euskaltegian euskara ikasten ari zen jende asko animatzen zen bertso eskolara. Nik beti ezagutu izan dut Albe, sartu nintzenetik, aldu nintzenetik bertso eskola potente bat, harremanetarako, bertso saioak antolatzen, bertsolariak ere, ni sartu nintzenerako, dena orain bezala edo antzeko eta horre egongo zen atzeko lan bat, eta seguru horren erreza ez dela izan bidea, baina... Nik esango nuke, igual gu garela gaztetxo talde bezala lehenengotarikoak. Hau da, 12-13 urtekin bertso eskolan irakasle batekin ibili ginen bapatean esan nahi dut lehenengotarikoak ikastolatik kanpo edo eskolatik kanpo. Unai eta Sustrai, ikasten dugun leku hori da eskola. Edozein toki izan daiteke, hala nola, etxea, kalea, mendia edo parkea. Unai eta Sustrai, zuek bi ume horien gurasoak zarete. Unai, zure umea da zabuan ordu erdi luzea daraman hori. Sustrai, zurea ordu erdi luzea zain daraman hori da. Parkera jetxi gara, berriz txirritxarra. Bertan uneak joan dira barra. Zure antzekoa da zure alabazarra. Naiko jatorra baina okupa xamarra. Larai, laralai, laralai, okupa xamarra. Algo hortan horrek badu bere predikua. Okupatzea bera bada meritua, zureak ere badau zure ukitua, oso jatorra eta oso mugitua. Trarairararairarara, oso mugitua. Parkea da bizitza eta bizitza parke. Begiratu zintudan
bista galdu arte, bizitza eraman nau, zugandik aparte, baina labek soineko iguala daukate. Larai, laralai, laralai, iguala daukate. Antza antzekoa da hemen eredua, algo hortan beti dauda, inoz bez negua. Kopian egin dozu, soinekoen kargua, zuena zarakoa gurea karua. Trarairararairarai, gurea karua. Alfer, alferrik gabiltz begira izatez. Deus ez baita gertatzen kasualitatez. Alaba bizi zaitez, zeuzarena maitez. Behingo zaltxa zaiteta rebelatu zaitez. Larai, laralai, laralai, rebelatu zaitez. Aitak agindu arren alaba hor bertan. Algortan alakorik sekula benetan. Horren motela zanik eneban pentsetan. Hori digitala da ez da rebeletan. Trarairararairarai, ez da rebeletan. Lehenago urrutita orain gertuegi. Nahi baldin badezu ba aruntzago segi. Ez kalterik ez dit egin honek neri. Neri ere alegratu zaizkit ba bibegi. Urrutitik ez gera gu ondo moldatzen. Gainera lan zaila da doinuak aldatzen. Zaila dago txibatzen ta komunikatzen. Hala ere saiau behar gu errespetatzen. Isili gaudela ere komunikatzen da. Elkarri begira ta mikrotik irten da. Ta erdia dosturik doinuen zerrenda. Zuk agintzen dezu ta izango etzen ba. Bera hasten zen eta nik berriz jarraitu. Eta albaldin bada dena ondo aitu. Jendearen txalo ez egin gera blaitu. Dudari gabe hain gaizki ez dute epaitu. Estimatzekoa da txaloen arnasa. Pazientzia eta gaur zegoen plaza. Algortak laguntzen du hitzaren jolasa. Ta plaza hau berdintzen ez dago erraza. Eta etzen pelota hori da egitan. Pelota ez baloia guztien begitan. Pozik aritzen gera hemengo alditan. Taudan etortzen gara behin eta birritan. Urrengoan berriro uztail bukaeran. Ia maratoiera llegatzen geran. Ba maratoian aurten ninator aukeran. Ba hobea zenduke etorri bezperan. Ze bueltatuko zara biharamunean. Zazpi saio eginda 3 egunean. 5 milioiren bat berso bota duzunean.
Gero kriston aujetak nere garunean, baina egin behar da emateko maila. Maratoi hori dezu amets kriston talea. Egainak eño menzun 100 orduko saila. Egaina berdintzea dezu oso zaila. Ak du urte askoko esperientzia. Gainera prestaturik dauka kontzientzia. Ta nola ez den mozkortzen hori da zientzia. Batez ere jendea kriston pazientzia. Maratoia izango litzateke gure berezitasun, bueno, daude bereziak ere dira denak, baina bertso maratoia egiten duguna Algortako jaietan bertan, eta izaten da guretzako egun handia. Baina aurre nik uste dut lan handiena egia esan bertsolariek eurek egiten dutena, ze ez dakit zenbat ordu egon zareten eta egoten diren bertxotan, baina 6-7 ordu jarraian Goizetik hasi eta... Goizetik hasi, bazkaldu bitartean bertsoak, eta bazkalostean tabernak itxi arte, lehengo ordutegian bertxotan etengabe. Eta hor eskertzekoa etorri izan diren bertsolari denek eduki duten gogoa, egia esan gero kostatzen zitzaigula mikroak entzea ere beraiei, baina lan handia da. Bueno, beste bat mundiala izan daiteke, fama edo handitasun bat badaukana beste saioekin konparatuta, batez ere entzule kopuruan eta areto motan egiten dugun jaialdi jendetsuena da. Eta izaten da gai baten bueltan 6 bertsolari kantuan, batzutan atretzo gehiagorekin edo ariketa berezi batzuk sartuta. Niretzako bereziak udako saio denak nahiz eta ez diren formatuan ezer inovatzailea, kontuan hartuta Uribe Kostako herrialde denak eta hiri guztiak, eta horrelako berezitasun hori badauka, ospatu ahal izateak leku denetan, ere igual uda delako eta giroa izaten da gu ere bertan egoten gara, ez dakit. Nik rekuerdo oso narekin edukitzen dudana eta urtero iristeko zain bereziki Algortakoak, noski. Amaigabea da, Albek Uribe Kostako eragile eta udalekin elkarlanean antolatzen dituen bertso saioen zerrenda. Aipatutako maratoiaz, mundialaz edo balkoitik balkoirakoaz gain, Balendinen beita bertso paper sariketa ere antolatzen dute. Baita Albe gala ere, urteari errepasoa emateko eta urrezko ahobi sariak banatzeko baliatzen dutena. Hor daude, Albe eguna edota Abra saria ere, Euskal Herri osoko bertsolari gazteentzako plazarik ezagunenetakoa. Daukaguna da berez bertso eskola izan da, eskola desberdinak eta adin desberdinekoak. Lehenengo bertso eskola gazteontzako, gaztetxuak esango dugu, eta horba ibiltzen gara irakasle, eta Jone ibili zen bezala bere garaian irakasle nirekin, ni horrein abil beste batzuekin, eta pixkat izaten da borondatezko lan hori, eta polita da, ze egia esan oso ibilbide luzekoa da, hasi zenetik. Eta gero bertso eskola gurea edo helduena esango dugu, hori aste hartetan egiten dena urtez urte, eta hor adin tarte oso ezberdinak, 20 urte dituen gazte batetik, ez dakit, ez dut adina esango, baina pertsona oso heldu batekin. Eta horre tarte polita da, egia esan adin, eta ere izaera, pixkate bertso eskola berezi bat bagara ere, bertso eskolako kideengatik eta... Gero antolatzerako orduan edo badaukagu zuzendaritza talde bat, horre ere bagaude adin desberdinetako eta bertsolari, gai jartzaile, paper desberdinak jokatzen ditugun jende bat, erabakiak hartzen, ze saio, noiz, nola... Eta gero esango nuke, bertso eskolatik kanpo, baina bertso eskolaren parte ere badirenak, izan guraso, bertsozale oso gertuko badago masa bat, antolatzen ditugunean Albe eguna edo Albe gala edo dena delakoa beti fijoak direnak, eta horiek ere sartuko nituzke bertso eskolaren barruan, nahiz eta ez diren bertsotan dabiltzan jendea, baina oso sale eta oso gertuko, eta badakizula edo zer antolatzeko prest egongo den jende hori ere badago. Gustatzen zaigu pixkat buelta ematea gauzik, eta gauzak modu berezietan ospatzen, orduan ideia da nik uste berdin jarraitzea.
Bueno, nik gehituko nuke bertsogintza eta bertsolaritza etengabe aldatzen ari den zerbait izanik, gu ere aldaketa horietara moldatzeko kapaz izatea, eta are gehiago esan nuke gure ardura eta lana ere badela aldaketa horietako batzuk probokatzea edo probokatzeko lan egiten saiatzea edo laguntzea.